You got a heart so big it could crash this town. Ikasle maitiok, oingo bidiziontan nasalduko dutzuet, erosialako historiketa bat zelan egin. Vale, hortarako, erabiliko 2008ko selektidadeko ariketa, bai? Adibide bezala. Eta bertan dinosku, Bagur Pilesea enpresak bizikletak fabrikatzen ditu. Eta bi aukera hauen artean interesgarriena aukeratu nahi du. Eskulekuak kanpoko enpresa bat irostea ala eurek ekoiztea. Hemen gabiz konparatzen zenbat kostatzen diagu guk saltzen dugun produktu hori ekoizteko behar dugun gauza bat, bai, osagai bat, lehengai bat, zenbat kostatzen da kanpoan, bai, merkatuan beste enpresa bat irostea zenbat kostatzen da, eta osagai hori nik fabrikatzea zenbat kosteko jaten. Vale, orduan, hemen egotaren dekoguz erosi ekoiztu ez. Erosiren formula izango da, horreko ariketan sarrera guztiraren bardina dana. Bai, izango da, nik kanpoan erosten baut, pues imaginatu. Bizikletak ez, kasunetan maniarra kanpoan erostia izango da 10 euro, pues imaginatu. Formula izango da, nik zebat pagatzen dut, ze prezio pagatzen dut produktu horregatik, eta ze kopuru erosten dut, bai? Kasuntan, ekoiztu izango da kostua guztira bezala, bale? Nik erabakitzen dago kasunetan bizikletak fabrikatzeko maniarra lehen kanpoan erosten dagoen tontzen edo nik fabrikatu, beraz nik fabrikatzeko emikotena da inbertsio bat, bai? Erabakitzen dago fabrikatzea, pues makina bat erosi berko dut, akaso langile berria berko ditut, edo planta berri bat zabaldu beharko dut horretarako, bai, horreko gastu finko batzuk asumitu biharra, bai, inbertsioa egingo dut, eta behin inbertsio hori da, nik 0 maniar ekoiztu, edo 50.000 maniar ekoiztu, nik inbertsio hori berdin pagatuko dut, ez handituko, ez txikituko, nik inbikotena da, diruri jarri, bai, 0 fabrikatu zein 50.000 bide fabrikatu kostu hori finko mantenduko da. Beraz, izango gure kostu finkoa da ariketa guetan. Bai, guk egin beharko inbertsioa produktu hori guk fabrikatzeko. Beraz, formula izango da, kostu finkoak gehi kostu alakorrak unitateko biderku. Obviamente, nik ikusten badut zozer, nik itzen bot inbertsio bat, diruta dutuzten badut goza fabrikatzeko da niri urtengoetako merki hau osagai hori ekoiztea kanpoan erostea baino. Obviamente, beste da sartuko alako pufo baten. Bai? Beraz, enpresa asko daukien dilemia da. Bai, enpresa gizinik ez daude gure fabrikatzen osagai guztia gauza asko kanpoan erosten dituzte, eta, batzuen plantatu behar zara, pues, igual diru bat uzten badut, merki ordengo eta etorkizun nien edo denbora bat barru igual gehiago irabazi aldot. Vale, bengaz, datu jarretuko dugu, dinosku. Merkatuan 10 euroko prezioan erositzak eskulekuak edo maniarrak, bai, beraz, lehenengo datu emendeko, prezioa 10 euro da merkatuan, bai, eta hori fabrikatuz gero, bai, 225.000 euroko inbertsioa egin beharko lukete, bai, beraz, makinetan, planta berri bat zabaltzen, langiletan eta 225.000 euroko kostu finko bat edukiko dut, bai edo bai, nik ekoiztea erabakitzen badut, baina, nik ekoizten badut, obviamente, pufo guzti hori pageko dut, niri ostean eskuleko bakoitza 5 euroko kostuarekin ekoizteko. Obviamente, nik inbertsio izan da gero, bai, nik merkia urteteko manierrako txar. Pues, 10 pagabarik 5 pageko nekez, bai. Beraz, edoekin, zer egin bartu enpresak urtean 50.000 eskuleku erabiliko baditu, erosi ala ekoiztu, hori da lehengo galderie. Beraz, hemen txen, bai, galderak, dinosko, kopurua 50.000 bada, zer dagoetu, erosi ala ekoiztu. Pues kalkulakotuko ditugu bizak, ikusiko dugu. Erosi, izango zen, nik 50.000 erosten ditut, zen prezioetan 10, pues jazta, ez, hemengo prezioa, hemengo formula, bai, erosi, prezioa gero kopurua, pues ingo nagoen, 10 euroko prezio bat, bider, 50.000 uniade, 500.000 euro kosteko jaten, bai, 50.000 maniar erostea merkatuan. Baina nik fabrikatu gero, nik ekoiztuz gero, zenbat kosteko jaten, formula aplikatzen dut, kostu finkoa gehi kostu alakorra biderku. Kasuntan,
225.000 euroko kostu finko bat, inbertsio bat inbirko nauke, batetik, eta gero iko nauen, posturoko kostu manierreko, bider, 250.000 manier, bai? Kasuntan, 225.000, gehi, 250.000, niri ekoiztea kosteko eten 475.000. Pues joder, 25.000 euro gutxi hau, kanpoan erostea baino. Pues guzti hori, enpresaren poltsikora doa, enpresaren irabazitera doa, eta interesgarri zegoan ikustu dana enpresantzako kopuru horretan, berak ikusten kanpoan erostea baino. Bai? Beraz, zer ingo du? Erosilako iztu, harriko dugu. Ekoiztea komeni zaio, zeba, 25.000 euro merkia urtetan jako. 25.000 euro aurrezten dituelako. Bai? Eta 25.000 versus 5.000. Erantzuna, betiko bezala, duguna da. Txak. Venga, pues eurera. Kasu honetan, bigarren galdera dainozku. Eta 60.000 eskuleku barko balitu, zein mozkin hortuko luke kanpoan erosi beharrean eurek ekoiztuz gero? Pues bueno, da berdin itxia, baina 60.000 gaz. Kopurua 60.000, bai? Erosiz gero, pues, 10 prezisua, bai? Bier kopurua 60.000, izango zan 6.000 euro. Eta ekoiztea, bai, hogeto urte maiako lerrentara maz, bai, zuen dinozun bezala, beraz ekoiztu izango zan, den bezala, kostu finkoak ez dizaldatzen, 50.000, 60.000, 0. Beti izango diz, 55.000. Eta kostu aldakorrak unitateko 5 diez, bider 60.000 unitate kasunetan, 60.000, urten goiakun, 55.000, 60.000, 525.000 euro. Beraz, ze mozkin hortuko luke? Kanpoa berak ikustuz gero? Pues, 60.000 ken 525.000, bai, diferentize, bizin diferentize da, kasunetan, 75.000 eurokoa, beraz, 5.000 euroko mozkina izango luke ekoiztuz gero. Erantzuna jartzen dugu hemen. Eta kitxo. Vale. Eta azken galdera dinuzku. Irudikatu grafikoki aurreko bi egoerak. Beraz, zengo duguna da, beti bezala, posotxo batzu jarraitu, nengoten ardatzen markatuko ditugu, bigarna pizkat, luzetxo gengo dut. Hemen, euroak jarriko ditut, hemen, kopuruak, eta goaz ikusten. Vale, pues kasunetan, grafikoa ariketa honetan ez da errenta gartasen atarikoa bezain simpletxu izango mendako kopuru zehatz batzuk, beraz zehatzago izango da, izango gaina boleo indakoa, oazen egitera ondo, vale? Ni dakit, bai, kasunetan, marraztu berritxu gomen, ekoi erostea, bai, zenbako ustekoan, eta ekoiztea zenbako usteko den, vale? Beraz, ni dakit, eta kopurua bakiguz dila 50.000 eta 60.000, vale? Beraz hemen kopura markatuko ditut. 10.000, 20.000, 50.000, 40.000, 50.000, 60.000, vale? Ni interesatiatez hone bize bakarrik. Zorreiz irudikatu behar ditu dana. Bat eta bi, vale? Eta hemen eurotan fijatzen bagara ariketan kalkulatu ditugu erostearen eta ekoiztearen kostuak bi kopuru horrekin eta ordeinako lehenengoan erostea 500.000, ekoiztea 475.000,
bigarnien erostea 6.000 eta 525.000 ekoiztea. Beraz, zemakirik altu da 6.000, da hemen 6.000 arte. Marraztu berko nauken, beraz, bango naz, pues, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000. Gitxiko da, bera, 6.000, 5.000, 4.000, 3.000, 4.000, eta Vale, beraz, baditugu, markatuta datuak, eta bantxe da irudikatzea. Vale, nirakit, lehenengo kasuan, lehenengo ariketan, 50.000 kopurugaz, nik A deitukotzat, egora horreri, vale? 50.000 gaz, dakit nire erostearen kostua dira 500.000, beraz, taka, 500.000 pairaldu arte, itxuko da bera, hor. Puntu itxuko dingo dut. Eta, kasuntan, erostea hori, bai? Eta, ekoiztea gorez markatuko dut 455.000, beraz, pixkat beratxu hau, bai? Hor edo. Diferentzen dirik ez dago, puntu horretan. Vale. Eta, 60.000 gaz, dakit, 6.000 euroko kostu bat ekotela, kanpoan erosizkero, beraz, gitxi gora bera hor, 60.000 parien, bai, hori izango zen erostaren kostua, eta ekoiztearena 525.000, beraz, pues, gitxi gora bera hortik, hor edo, hor. Ma o menos, gitxi gora bera. Vale, eta azkenik dakit baita egotela 225.000 euroko kostu finko batzuk, gitxi gora bera hemendik edo, bai, beraz hemen, beste linea izkontinu bat, horraino, eta barekotzat, kostu finkoak dizela. Vale, pues, badeko guz, eta ontsinko dugune da, bai, nengo eta behin, kolorinarekin erostearen kostuak irudikatuko ditu, nik 0 kopuru maniar behar badot 0 euro gazteko dut, baina 5.000 gaz hori, eta 3.000 gaz hori, beraz 0-tik abiatuko naz, eta 2 puntu hauek zerkatuko ditut. Ma o menos, bueno, izan behar zen rektoa, baina ez da urtean ondo. Guzti recto, bardintzo, eta hori bai, eta mejariko gutzat, astu bainoen, hau dela, erosi. Eta, hemendik eurrera, bai, hemendik abetuta beti kostu finko da izanik 0 ekoizten badot, baina 225.000 euro gazte ditut, baina ez da 0 ekoiztu, bai, zen ikusten lagoa ja, lekotain inbertsioa inbiardu, beraz, gazturi badeko, 0 gaz, hemendik abetuko diez, kostu aldakorrak, eta hemendik abiatuta 2 puntu hau zerkatuko ditu. Beraz, hemen izango da holako zozer. Vale. Eta narikotzat hau dela ekoiztu. Beraz, honegure hau esan, puntu honetan, bai, erostea eta ekoiztea behardinko zaten jatela, puntu honetatik atzera, erostea komeniatze, bai? Ekoiztea karu hau da, erostea merki hau da, azpiti dagoelako, baina hemendik aurrera ekoiztea merki. Horten dinat, erostea baino, beraz, komeniat, hortik aurrera ekoiztea. Gitxi gora bera, hau izango zen irudikapen grafikoa. Ba, hau izan da, lagunok, espero lagungarri izatea, eta hurrengo bideo artean. Agur, agur! 'Cause you got a heart so big it could crash